Beste urdi bat ere badator, Urzabaleta, Pablo Urzabaletako Pablo bidari dela. Irabaztea Matalas Amaita Garren Karroza Zoriona Gau, izan ditugu veterano enak Garroza leregile Iruko behin Garren Amarta dako Kuadriletako kideak Hemen dituzue, ez patata guzti Eta orantxe, jasoko ditu edorka Garren Gidearen eskutik Gerritikako arbola plazan, gabiltzan hor, txalotza parra da ondi bat ere bai. Eta horretxo festa, ez da berriña, gerritako arbola bestu gabe. Thank you.